Ezin naiz kexatu. Gero eta herritar gehiago animatzen ari da. Baina inoiz ez da nahikoa. Jende gehiago lortzeko ahaleginetan ez nau ezerk geldiaraziko. Ezerk ez. Ai, Bidaguren. Bidaguren gozotegia. Hemengoak dira hori baltzak. Supergoxoak, omen dira, ez ditut probatu baino gotzon. Gotzoni erosiko dazkiot batzuk. Gustatuko zaizkiola. Kaixo, norbait dago? Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Hori batzak eroste etorri naiz, ez Ba, dakit? jo, untxe berdon ez daukat, baina untxe berdon prestatzen dago. Nahi baduzu ikusi zenan egiten diren, Bale, sartu zaitez nigarekin eta ikusiko dugu. bale, eskerrik asko. Gauza bat esanen dizut. Nik ez ditut sekula probatu hori baltzak. Sekulan, eh? Ba, prestatu egingo duz, eta gero, nahi baduzuz, probeko duzuz. Bale? Bello. Fiatzen zara, eh? Bai, fiatzen. Ez nahiz oso fina, sokaldean. Bueno. Baina, bueno. Sekretua jakin behar dugu, orduan. Bueno, ez teko sekretan durik, eh? Ez? Ez, bueno. Bizkotxoko tapa bat da, Hau egiten dana da, buelta emoten Buelta. ditugu, leku berdinean, itxi. Bizkotxo normala da? Hau. Bai, bizkotxo normala, etzean modukan egiten duzuna, esteko ez arrautza, uruna eta Ja. azukrea, azteko zer ez gehiago. Eta, hau, bakarrik hemen saltzen duzue? Zuek Bai, egiten duzue? guk egiten dugu, bai. Gure, nire aita egin zuten hau, Beraiek asmatu? bai, berak asmatu zuen, oin dela, ja, berrogeta amasei urte uste dialazela, 1973an egin zuen. Eta zergatik okurritu zitzaion horrela eta, no ze? Joaten zen beti beste herri batzutara eta beti tapetan zuen, zeu zer. Ba, ez da, egoten dira ejemplo pilo bat, ba, bitxorizen dago goiako, eta holako, abar ejemplo gabe. Ba, berak esan, ba, bueno, hemen gerniken zeu zeruk behar dugu, holako berezizie saltzeko. Eta, bueno, berak asmatu ban hauze produktua. Orduan mundu guzti honera etorriko da, zain fama, Bai. hainbesteko fama dute, Ba, bai, ez? derri horrezkoa da. Vale, orain zer egin behar dugu, a ber. Oin ikusiko, hau, beteten dugu mantekiarekin kremarekin. Vale. Bai, proba. Ze gozoa. Normalean, zuriak. Zer erraix egiten duzu. A ber, hau Batza ipiniko dugu. Vale. Honek sartzen dira, friorikoa sartzen dira, 10 gradutara. Bai. Eta holan, otzitxu egiten ditugu. Vale. Gogortzeko, txokolate gogortzeko. Hemen daukaguz, zelan egotin diren. Peligroa badute mokaduzko pastelek. Ba. Gehiago jaten dira, txikia direnean. Ba, bueno, emoten dugu holako handia dela, eta gatsa dela, oza, betegingo zeituela, baina, karo, bizkotxoa izatelako eta hori kremazko, mentekidazko krema. Probatuko dut bestea, bale? Ba, bai, nahi duzu zenak. Txokolatezkoa da, ni oso txokolatezalean naiz, txokolate Bai. beltzalea. Irutzeit Ni oso asko. goxoa, eh? Ni Bai. hori izaten da dulceagoa, A oza, ber. gozoagoa. Hau gaztena. Bai. A ber. Nagosia, bai, oso gozoa, bai. Osea, goizean esnatu eta hau hartuko nuke. Eta arratzaldean, bai, arratzaldean hori batza. Eta eguerdian biak. Bale, esan dut gotzonentzako zirela, baino ez. Gustatu zaizkineri, ez da enteratu behar ta.